kaixo kazetaguneko lagunak, eguerdion, zer moduz? Ongi etorriak izan zaitezte kazetaguneak antolatzen dituen zuzeneko emanaldietara. Eneko nauzue kazetaguneko langilea eta urrengo ordu erdia nigaz pasako duzue. Hain zuzen ere, argazkien inguruan hitz egingo baitugu. Hau da, gaurko gai nagusia argazkiak izango direz eta hauek digitalizatzeko aplikazio desberdinak. Beraz, eskerrik asko bertan egotagatik, YouTubeen zuzenean eta esklusiban kazetaguneak antolatzen dituen hitzaldi hauetara. Beraz, ekin diezaiogun bada aurrera. Hala ere, gogoratu, hasi baino lehen, kazetaguneak hitzaldi asko eta asko antolatzen dituela azken aldian. Eta hauek ere, ikusgai dauzkazuela gure YouTubeko kanalean. Beraz, jarraitu etxetik trebatzen. Izan ere, zeuen etxetatik ere gauza asko egin ditzakezuez. Hala ere, betiko moduan, gogoratuko dizuegu kazetaguneak udalerri guztietan bere egoitzak dauzkala. Beraz, zeuen herrietako kazetagunea ez baduzu ezagutzen, sartu zaitezte geure web orrialdean bertan topatuko baituzue zeuen probintzia, herria eta hurbilen daukazuen kazetagunea. Horrez gain, geure egoitzetara etor zaitezkete, baina hala ere zeuen etxetatik gauza asko egin ditzakezue, bai zeuen ordenagailu edo mugikorretik, hau da, bideokonferentzia bidezko formakuntza, gaurko zuzeneko hitzaldiak, urruneko formakuntza eta baita ere telefono bidezko aholkularitza. Izan ere azken aldian zerbitzu berri asko jarri berri ditugu. Gogoratu bai, zalantzarik izan ez gero, edo trameterik egin behar izan ez gero, web orrialdetik hitzordua hartu dezakezuela. Hau da, hitzordua interneten bidez erreserbatu, geure egoitzetara etorri eta bertan geure laguntza emango dizuegu. Eta gogoratu beraz, kazetaguneko konturik ez baduzue, sortu ezazue eta bizitza gaitzazue. Izan ere, azken aldian geure ikastaroen katalogoa gero eta handiagoa bai da. Alternatiba handiak dauzkazue. Beraz, gogoratu, bizita gaitzazue geure web orrialdean, geure blogaren linka ere jarri dizuet eta sare sozialen erabiltzaileak basarie, gogoratu Facebook, Twitter, Instagram eta YouTubeen ikusgai gautzazuela. Guzti hori esan eta gero, hor pantailan gaurko gaiari buruzko olako pista edo ideia batzuk jarri dizkizuet. Hau da, bertan argazkiak ikusi ditzakezue, ezta? Hor badeko zuez, bai argazki, bai negatibo, argazki zaharrak adibidez, pantailan dauzkazuen argazki zaharrak, baina baita ere gaur egungo argazki berriak. Hau da, atzo bertan atera zenituzten argazkiak. Gauza da, gaurko gaia irudi zaharrak eskanetzeko aplikazioak izango direzela. Hau da, laburbilduz. Zeuen etxean dauzkazuen, paperean dauzkazuen argazkiak digitalizatzeko aplikazio desberdinak. Hoize izango da gaurko gure gaia. 4 aplikazio ikusiko ditugu, gehiago dauz, baina gaur 4 aplikazio inguruan berba egingo dugu. Izan ere, ez dakit baina atzera pausu bat egiten baduzue, gogoratzen orain direzela hamarkada batzuk geure argazkiak argazki bildumetan gordetzen genituela. Hau da, argazkiak ateratzen genituen, argazkiak rebelatu egiten genituela eta gero argazki horiek olako album desberdinetan gordetzen genituela.
gaur egun ere egiten da, baina jende askok eta askok alternatiba moduan betiko argazki bildumak alboratu ditu eta digitalizatu ditu. Hau da, bai, ordenagailuan edota mobilean, mugikorrean sartzen hasi da. Azkenean, hortxe alternatibak, lehen argazki bildumak erabiltzen genituen, eta gaur egun bai, mugikor, ordenagailu edo tabletak erabiltzen ditugu. Hau da, argazki hauek digitalizatu eta bertan gorde egiten ditugu. Bai, geure tramankuluen, geure mugikorren memorian, edota lainoan. Hortxe adibidez, askok eta askok zeuen etxeetan eskanerra erabiliko duzu, ez? Bertan pantailan erabiltzen dugun betiko eskanerra. Ondo dau eta jende askok ere gaur egun erabili egiten ditu, baina gaur egun zuzenean mugikorra hartu eta mugikorraren bidez argazki hauek digitalizatu egingo ditugu. Zuzenean geure gailuetan sartzeko. Beraz, horren inguruan gaur zehetasun batzuk eta adibide batzuk emango dizkizuet. Hauen inguruan baolako frogak egin ditzazuen. Aplikazioak edo appak. Gaur, 4 aplikazio ikusiko ditugu. Hortxe dauzkazue izenak. Fotoscan, Quizki dalakoa, Fotomainen Fotoscan aplikazioa, Google Photosen Fotoscan dalakoa eta Foto Negative Scanner. Hurrengo minutuetan 4 aplikazio horien inguruan berba edo hitz egingo dugu. Horien inguruko zetasunak ikusiz. Beraz, ekin diezaiogun bada Fotoscan Quizki dalako honekin. Zeuen mugikorra hartzen baduzue, sartu zaitezte zeuen mugikorretan Play Storeen dalakoan edo Google Play dalakoan eta doainikoa da eta bertan deskargatu eta instalatu dezakezue. Bertan adibide moduan logotipoa jarri dizuet. Izan ere, zeuen mugikorren dendetan izena jartzen baduzue, Fotoscan Quizki olako ikonoarekin topatuko zarie. Aplikazioa instalatu ahal izateko. Aplikazio nahiko erraza eta intuitiboa da Quizki dalako hau. Argazkiak eskaneatzeko olako algoritmo optimizatu bat erabiltzen dau. Hau da, azken finean zer da, olako kamera erabiltzen duen eskaner indartsua. Geroago ikusiko dugun 8 puntutako aukera anizkoitza dalakoa erabiltzen dau. Hau da, guk argazkia mailan ipini, kamera zabaldu, eskaneatu eta 8 puntuko aukera anizkoitz dalako sistema erabiliko dau. Hala ere, geroago honen adibidea jarriko dizuet. Hobekuntza, efektu eta markoak dituen argazki editore bat izango da azken finean. Hau da, guk argazkia eskaneatu eta gero olako editore bat topatuko dugu. Eta editore horri esker aukera desberdinak aukeratuko ditugu. Esan dizuedan moduan nahiko interfaz intuitiboa eta ulerterreza erabiltzen dau. Baina hauze geroago azalduko dizuet. Hor adibidez, argazkian jarrik dizuet olako 8 puntu dalako horiek. Azken finean guk dokumentua argazkia mai gainean ipini, eskaneatu eta algoritmoak, hau da, aplikazioaren algoritmoak 8 puntu aukeratuko ditu eta geure argazkia eskaneatu egingo dugu. Azken finean, argazki edo eskaneo dalako botoia sakatu egingo dugu, hau da, Fotoscan dalakoa, botoiari emango diogu, algoritmoak, aplikazioak geure argazkia edo dokumentua detektatu egingo dau eta guk ados edo azotar sakatuko dugu. Ondoren baieztatu eta
geuk eskaneatutako edo sakatutako argazki dokumentua, azken finean, geure mugikorraren memorian gorde egingo dau. Beraz, olako aplikaziorik inoiz ez baduzue erabili, erraza da, eta ziur nago lortuko duzuela. Bestela, kazetaguna eto zaitezke eta bertan lagundu egingo zaituztegu. Hor adibidez, urrengo argazkietan gauza da bai, aplikazionek, Quizkiren fotoeskandalako aplikazionek, behin argazkia eskaneatu, digitalizatu eta gero geure mugikorran gordeko duela. Baina gauza da gero hori egin eta gero aplikazioak editore potente bat izango dau. Eta bertan aukeran hitz emango dizkizue. Hau da, tresna desberdinak. Hau da, argazkia moztu, argazkia hunditu, argazkia txikitu, efektuak ere eskainiko dizkizue. Hau da, argazkiaren argitasuna, iluntasuna, intentsitatea, hau da, ilunago egin nahi dut, argiago egin nahi dut, hau da, nahiko aukerak izango ditu eta botoiari sakatuz horrekin nahiko izango da. Gero, aldaketak gorde edo ez gorde, zeuen esku. Gero, markoak jarri aldizkiezue zeuen argazkiei, efektu desberdinak baita ere, zeuen argazkien gainean marrastu egin dezakezue baita ere, aurkezpenak sortu, hau da, azken finean, zeuen argazkia eskaneatu eta gorde dezakezue. Baina, harago joan nahi bazarete, gogoratu. Editore potentea duzuela eta zeuek eskaneatutako argazkietan jolastu dezakezuela. Hau da, tresna desberdinak erabiliz. Beraz, gogoratu, fotoeskanen Quizki dalakoa. Hala ere, gogoratu, honek badeko pega bat, Quizki dalakoak, ingelesez datorrela, baina naiz eta ingelesez etorri nahiko intuitiboa da. Nik azken aldi egunetan erabilingo dut eta gogoratu. Naiz eta ingelesez egon, nahiko erabilt erreza dala. Bueno, bukatu dugu lehenengo aplikazioaz, eta urrengo aplikazioari bide emango diegu. Hau da, Photomainen enpresaren fotoeskanap dalakoa. Zeuen mugikorren edo tablet edo ordenagailuen dendetan eskuragai duzue. Hau da, hori ikusten duzuen moduan Google Player edo Google App Storean dekozue. Bertan Photomainen logotipoa, erraz topatu ahal izateko. Beraz, urrengo minutuetan aplikazioen inguruan hitz egingo dugu. Azken finean, aplikazionek lehen esan dugun moduan geure argazkiak eskaneatzeko edo digitalizatzeko erabiliko dugu. Funtzionamendua aplikazio guztietan nahiko antzekoa da. Azken finean, zeuen telefonoen kamera erabiliko duzue, zeuen argazkia digitalizatu ahal izateko. Photomainen fotoeskan aplikazioa doakoa da, musutruk, erregistroa bete behar duzue erabili ahal izateko. Baina Googleen kontua badekozue, hau da, Gmailen kontua badekozue, horrekin momentu baten egin dezakezue. Adimen artifizialeko teknologia erabiliko du honek. Hau da, inteligentzia artifizial dalakoa. Azkenengo hilabetetan, askotan eta leku guztietan entzuten dugun inteligentzia artifizial dalakoa. Hau da, argazkiak eskaneatu egingo ditu hartu aldi bakar batean eta gauza da aplikazionek ere automatikoki irudiaren ertzak edo eskinak detektatu egingo dituela.
argazkia bakarrik gelditu dadin, eta imaginatu argazkia mai gainean jartzen badugu, maia ez agertuteko. Hau da, argazkia baino ez. Behin hori egin eta gero argazkia biratu, handitu, txikitu, moztu, koloreak aldatu egin ditzakezuez. Hau da, lehen aipatu dugun aplikazioan egiten genuen moduan, aplikazioa behin argazkia atera eta gero, hau da, behin geure argazkia mobilagaz digitalizatu eta gero, editore indartsu bat dela medio, argazkiarekin jolastu dezakezue. Eta aldaketak egin, argitu, ilundu, moztu edo dana dalakoa. Azken finean, hor pantailan ikusten duzuen moduan, zeuen aplikazioa mugikorretan instalatuta gero, aplikazioa zabaldu eta eskanear botoia topatuko duzue, hain zuzen ere, eta gauza da behin argazkia atera eta gero, etxo aukera topatuko duzue, hau da, hau gazteleraz topatuko duzue, etxo edo egina sakatu eta argazki hori zeuen mugikorretan gordetzeko aukera izango duzue, bai argazkia bakarrik edota imaginatu eskondu zineteneko argazkiak direzela, zeuen gurasoen eskontza eguneko argazkiak. Behin argazkiak digitalizatuta gero, olako liburuak edo albunak egiteko aukera ere izango duzue. Gogoratu bebai, eta aplikazio guztietan gertatzen den moduan, behin argazkiak digitalizatuta gero, bai Instagram, Facebook, edo gainontzeko sare sozialen bidez ere konpartitu edo partekatu ere egin ditzakezuela. Azken finean, imaginatu lagunegaz afaria duzuela eta zeuek orain dela 20 urtetako argazkiak digitalizatu eta albuna sortzen duzuela. Ba, imaginatu afariaren egunean guztiekaz albun edo liburu hori partekatu edo konpartitzen duzuela momentuan bertan. Azken finean, eutsi eta atera argazkia, hau da, aplikazio guzti hauek horretan laburbiltzen dira, hau da, aplikazioa zabaldu, mobila hartu eta argazkiak atera. Mobileko aplikazioen eskanerrak gainontzekoa egingo baitu. Azken finean beraz gogoratu nahiko erreza dela aplikazio hauekaz jolastea. Eta honena askotan zera izaten da trasteatea. Azkenean lortuko baituzue. Beraz gogoratu fotomainen, fotoeskan, eta gauza da fotomainek olako argazkiak digitalizatzeko eskanerra eta aplikazioa izatez gain, gauza gehiago ere badauzkala. Hau da, bideoak egiteko aplikazioak, guzti hori konpartiteko, gogoratu bebai, aplikazio hauek ere askotan beste batzuekaz lotu egiten direzela. Eta azkenean aplikazio asko izango ditugula, doakoak, 1000 gauza geuen mugikorretik momentu batean eta edozein tokitan egin ahal izateko. Beraz, fotomainen, fotoeskan, aplikazioa orain arte lagunak. Hurrengo aplikazioari pausua emango diegu. Hau da, ziurrenik askok eta askok Google Fotos dalako aplikazioara ezagutuko duzu, ez? Hau da, Googleek geure mugikorreko edo tabletetako argazkiak eta bideoak gorde egiten dituen lainoa dalakoa. Hau da, Google Fotos dalakoa. Ba, Google Fotos badekok bebai bere Fotoescan aplikazioa. Hortze pantailan logotipoa ikusgai daukazue. Hau da, zeuen mugikorretan bilatzen baituzue, eraz ikusi ahal izateko. Beraz, hurrengo minutuetan Google Fotosen
foto eskan dalakoa. Ikusiko dugu. Azken finean, argazkiak eskaneatzeko aplikazioa. Eta nahi izan ezkero, dokumentuak bebai. Aplikazionek adimen artifiziala erabiliko da, hau da, inteligentzia artifizial dalakoa. Aplikazioa zer deko honak erreflexuak edo reflejoekin jokatu egingo dauela. Eta erreflexuak ez direzela agertuko. Hau da, izan ere askotan, mai gainean argazkia jartzen dugunean, eta mugikorrarekin argazkia ateratzen diogunean, reflejoak eta erreflexuak aterako direz. Aplikazio hau da, eskaner hau, ondo datorkizue erreflejo hoiekin bukatu ahal izateko. Gainontzekoak bezala, ertzak detektatu egingo ditu. Ertzoiek ekiditzeko, ebakitzeko, perspektiba erabiliko dau eta errotazio adimenduna. Hau da, holako inteligentzia artifiziala dalakoa erabiliko dau eta azken finean aplikazioak geure lekua hartuko du eta aplikazioak jakingo du zein dan argazkia eta argazki horretatik kanpo dagoena kendu egingo da, hau da, ebaki egingo dau. Beraz, gogoratu, inteligentzia artifizial askotan badirudi mugikorrak geuri lekua hartzen digula eta berak pentsatu egiten dauela eta berak hartzen dauela jarraitu beharreko urrats guztiak. Hor adibidez, pantailan adibide bat jarri dizuet, hau da, zeuek mugikorretan edo tabletetan topatuko duzuenaren eredu edo adibidea. Hau da, argazkia hor pantailan edo mailan jarriko dugu, horko ikonotxoari sakatuko diogu eta zuzenean geure mugikorrak argazkia hartu, detektatu eta adimen artifiziala jarraituz, soberan dagoena kendu eta benetan argazkia pantailan utziko dugu. Gero biratu, urdindu eta gogoratu. Azken finean, jende askok eta askok aplikazio hauek irudia digitalizatzeko edo eskaneatzeko erabiltzen dau. Baina beste batzuk harago doaz eta behin argazkia digitalizatuta gero, editorea zabaldu eta argazkiarekin jolastu egiten dau, beti ere argazkiaren propietateak eta hobetzeko, ilumintasuna, intentsitatea edo zuzenketak ere egin ahal izateko. Bez, hor adibidez, argazkia jarri dizkizuet, adibide moduan, argazkia moztu, argazkiaren gainean idatzi, argazkiaren erreflexua kendu, aukera asko dauzkazue. Behin argazkia digitalizatu eta gero. Eta gogoratu, behin digitalizatu eta gero, aplikazionek argazkia, bai mugikorrean edota Google Fotos aplikazioan gordeko dizue. Hau da, bai originala eta baita ere behin aldaketak eta behin digitalizatuta gero argazki berria. Azken finean, argazki originala ez duzue galduko. Beraz, gogoratu, Google Fotosen fotoskan aplikazioa dalako launak. Pizkanaka aplikazio guzti hauekaz bukatzeko eta gogoratu eta orain ikusi duzuen bezala danak antzekoak dira. Honena, askotan esaten dudan moduan da, lauetatik aplikazio bat hautatu eta horrekin jolastu trasteatu. Ondo badatorkit horrekin genditu eta bestela beste bat hartu. Azken finean doako dira eta froga asko eta asko egin ditzakezuez. Azkena, eta azken honek badekolako desberdintasun bat. Foto negatif eskaner. Hau da, negatif eskaner. Gauza da orain arte komentatutako aplikazioak argazkiekin jolasten genuela.
Hau da, betiko argazkia. Etxean topatzen dugun argazkia edo etxeko logelan marko baten barruan gordeta daukagun eskontzako edota ez dakit hondartzako argazkia. Fotonegatif eskaner daukion aplikazionek argazkien negatiboekin jolastu egiten dau. Hau da, askok eta askok etxeetan, kajoi baten barruan argazkiak izango dituzue gordeta. Baina gogoratu, orain dela urte batzuk, argazkiak argazki denda batera joten ginenean, eta argazkiak erreberatu egiten ginituenean, argazkiekin batera, argazki horien negatiboak ematen zizkigutela. Gauza da, aplikazionek argazki horien negatiboekin jolasten duela. Doako aplikazioa da, eta azken finean gauza da, argazkiaren negatiboa behar dugula. Azken finean egiten duguna zera da, argazkiaren negatiboa eskaneatu egiten dugu. Hau da, negatiboari argazkia ateratzen diogu zuzenean. Beraz, gogoratu, etxean negatiboa badeko zue, bilatu atara eta foroga egin ezazue. Azken finean, hor argazkian adibide bat jarri dizuet. Hau da, guk negatiboa hartu eta negatiboari argazkia ateratzen diogu. Baina gauza da, aplikazio honek obturadore dalakoa daukala eta guk negatiboa ikusten dugunean, aplikazioak zer ikusiko du negatibo horren benetako argazkia. Beraz, azken finean aplikazio hau zertarako erabiliko duzue, imaginatu etxean egunen baten negatibo sorta topatzen duzuela, baina argazkiak ez dituzuela inondik aurkitzen. Negatiboari argazkia atera eta gero negatiboa ikusi beharrean argazkia ikusiko duzue. Beraz gogoratu, negatiboak bilatu topatu eta argazkia atera iezaiozue fotonegatif eskanerekin. Ea, zer gertatzen den? Azken finean horrena froga egitea da eta honekin jolastea. Danok horrela egiten dugu. Hori da, oso ondo, beraz gogoratu, fotonegatif eskaner. Hori da, beraz onena oizela. Beraz, orain arte olako aplikazio asko eta asko aurkitu ditugu. Azken finean 4 aplikazio izan dira hauekin erabilitakoak. Honena hauekin jolastu ezazue, honekin trebatu zaitezte. Azken finean danak antzekoak dira, baina beti ere eta funtzionamendu ere berdina da. Aurreko 3 azken finean argazkiarekin jolastu dugu, baina fotonegatif dalakonekin negatiboekin jolastu dugu. Behin argazkia atara eta gero aukera desberdinak izan dituzue. Alde batetik argazkia atera eta digitalizatu eta nire mobilan gorde. Horrekin nahiko, baina gogoratu behin pausu hori egin eta gero aukera gehiago dauzkazuela. Hau da, argazkia hobetu, liburu edo album batean gorde. Argazkia hobetu, hau da, imaginatu olako mantxa badako bat duzuela, hori kendu. Baita ere, komentario bat ipini, hau da, editore potenteekin topatuko zarie. Beraz gogoratu, aukera anitz izango dituzue gauza hauek erabilteko. Honena banan sartu eta trebatu. Eta zalantzaren bat badeko zue, itxordua eskatu eta kafetagunera etor zaitezte. Eskerrik asko lagunak, gaur bertan egotagatik, gaurkoz hoize izan da guztia. Ostegunean hitzaldi hau ere emango dizuegu, baina
gazteleraz. Eskerrik asko hor egoteagatik eta egun ona izan dezazuela. Eneko da nire izena, Kafetaguneko langilea, eta espero dut hurrengo solasaldietan ere zuokaz ikustea. Laster arte eta egun ona izan dezazuela. Agur!